Bueno, UEU ezagutu, institutu garaian jadanik hitz egin zidaten UEUri buruz. Irakasle bat genuen, oso euskaltzalea, eta ekarri zigun Udako Euskal Unibertsitatearen barnetegi moduko liburuska bat, eta ez genion kasurik egin. Eta baina ja karrera hasi genuenean historia Gasteizen, nire lehengo mailan Mikel Aizpuru eduki nuen irakasle, nik genekien zuzendaria zenik, hitz egin zigun ez askotan, Mikel ere ez da horrelakoa, baina Mikel Aizpuruk hitz egin zigun UEUri buruz, eta gero ikaskide batzuk ere UEUri buruz, eta historiako ikastaroi buruz, eta horrela ezagutu nuen UEU izan zen, zenbait lekutatik, eta azkenean konfluitu behar nuen, heldu behar nintzen ona. Lehenengo, hasi nintzen historia zailean bilera bat izan nuen, eta hor batean, unibertsitatean ezagutzen nituen irakasleak, Iban Zaldua, Mikel Aizpuru, bestelako irakasleak, oso harreman formala genuena, beraiek irakasle, eta nik eta besteok ikasle utz arrunt, eta ez genuenak ezer galdetzen klasean, eta ez ezer, batean, han, mahai baten bueltan, denok hitz egiten, modu, hori, parez, eta topatu nuena zen giro kitzikagarri bat, interesgarri bat, dinamikoa, informala, baina ez modu ulertuta eskaz, ez da informala guztiz kontrara, informala eta beratza, ematen zuena hitz egiteko eta egoteko modu desberdin bat, unibertsitatetik, UEU ez genuen ezagutzen, kasi, apenas, baina udako ikastaro bat antolatzera animatu ginen, bilera batean proposatu genuen, esan zuten baietz, Iban Zaldua, Mikelek eta beste batzuk, Josu Txueka, beste irakasle batzuk ere, oso interesgarritza jo zuten, eta gainera esan ziguten guri ere hitzaldia emateko. Ez niri bakarrik, lantaldeko iratiri, eta batean, bam! Izan zen, udako ikastaro hori ja izan zen bataioa. Esperientzia polita. Niretzat izan zen, esperientzia bat, bomba, erabatekoa. Izan zen Ipar Euskal Herrian, ni egon gabe nengoen. Gurasoak gutxi bidaiatu dute, niretzat izan zen 19 urte bueltan, Ipar Euskal Herrira joatea, han, egotea konbibitzen beste persona asko eta oso desberdinekin, gaina hitzaldi bat ematea, hori izan zen ere, erabat, irauli egin zuen zerbait nire barruan, nire tripen barruan, eta egin zitzaidan, batetik, hau guztia desberdina, baina aldi berean desberdina den horrek asko erakartzen zaitu, asko eragiten dizu, eta ordutik gero eta gehiago. Historia zailean, ezagutu nituen personak, eta bat konkretuki Pruden Gartzia, Pruden Gartziak esan zian, aurkeztu zaitez lanpostu honetara, eta proiektu oso interesgarria, zure moduko perfila bilatzen dugu, eta orduan, proba egin genuen, ni atea nintzen lehena, baina ezeskoa eman nuen azkenean. Eta Nora Igartua sartu zen lanean. Baina Norak azkenean Ingumako proiektua utzi zuen, eta berriro deitu zidaten niri, eta hor egon nintzen 4 urtez Inguman lanean. Ni birritan egon naiz UEUko lantaldean lanean. Eta niretzat importanteagoa izan da personalki. Inguman egon nintzen lanean, zen nintzen oso gaztea, 23 urte nituen, eta izan zen, lehenengo lanpostua, oso proiektu interesgarria, asko azteko aukera eduki zuen proiektua. Gero ere egon nintzen UEUn lanean 2008an proiektu arduradun moduan. Eta hori ere zen ardura gehiagorekin, egiteko
ez zen hain polita esan dezagun, ez da proiektu bat esku artean duzuna eta zure esku garatu eta lantzearen bitartez hasi egiten dena. Proiektu arduradun moduan ardura asko zeuden, egiteko asko zeuden, eta hori izan zen importantea, heldutasuneko lan bat izan zen, baina ingumakoa izan zen markatu ninduena. Markatu zuena nire ibilbide akademikoa eta profesionala. Eta naiz eta gazteagoa izan eta hori guztia, baina ingumakoa izan zen definitiboki nire bizitzan lanpostu edo esperientzia giltzarri bat. Kanbioa eldaketa ekarri zuena, bai. Izan ere zer da inguma? Inguma da, edozein jakintza arlotan, euskaraz zer egindan eta nork egin duen, jasotzen duen datu base bat. Eta, claro, zergaitik montatu, edo proiektu hori zergaitik pentsatu zuten, claro, Joan Barra 1989 urtera non, eta internet gaur egun ez dakiguna bizitzen bera gabe, baina eske garai hartan zen, bueno, gauza moderno bazetorrena, baina normalean jenteak ez zeukana etxean, ez mobiletan, ez ezertan bez, ez? Zen interneten hasi berria zen testu inguru baten, proiektu bat sortzea, proiektu euskaldunak, euskaldunen arteko harremanak sustatzeko proiektu bat, eta euskaldunak elkar ezagutzeko, e-mailaren bitartez harremanetan jartzeko, baina ari gara hitz egiten garai batetaz jendeak normalean ez zeukana e-maila. Eta alde horretatik izan zen nire ustez abanguardiako proiektu bat, eta aitzindaria. Eta alde horretatik, horregaitik pentsatzen dugu ere, orain inguma beste pausu bat eman behar duela, eta berriro ere abanguardia hartu eta beste formatu bat hartu, importanteena iruditzen zaigulako dela euskaldun aditu horiek harremanetan jartzea eta sare hori trinkotzea. Inguma proiektu importantea da, esparru unibertsitarioan joera dugu bakoitzak gure oso zentratzera jakintzarlo edo gai oso konkretuetan eta atomizatu egiten gara, eta egoten gara bakoitza oso sartuta gurean albokoari buruz ezer jakin barik, ez? Orduan, ingumak ematen du aukera ikuspegi hori guztia eukiteko. Euskaraz, aditu euskaldun horiek ezagutzeko, euskaraz produzitzen dena ezagutzeko, eta hori da oso importantea euskararen kasuan oso komunitate, ez gara txikiak, garen modukoak, baina ez gara tamaino, daukagun tamaino hori kudeatzea ere batzuetan ez da erreza. Eta benetan oso ondo artikulatuta eta lotuta egon behar dugu euskarak aurrera egin behar baldin badu esparru akademikoan, ez? Eta orduan ingumak eskaintzen duena da pertsonak eta produkzioaren erreferentzialtasun bat eta ikusgarritasun bat. Eta horregatik da niretzat hain importantea. Bueno, behar da erabili. Bestela horrela geratzen espada erabiltzen berdin gaude. Euskarak unibertsitate esparruan garatu behar baldin badu, behar ditu baliabide batzuk, ezta? Alde batetik behar du materiala euskaraz egotea. Eta gertatzen zena zen, inguma baino belen, egon alzela materiala, baina eskeneukala bilduta. Orduan, ingumaren bitartez, edozein jakintzarloko, edozein gairi buruz dagoen euskarazko materiala bilduta eukitea, ematen digu, hasteko eta behin indarrak metatzeko aukera aurrera egin ahal izateko eta garatzen jarraitu ahal izateko. Eta berriro ez du zai galdera? Ez, horretik zertik edan garrantzitsua euskarazko produkzio zientifiko hori egon. Bai, orduan, importantea da unibertsitateko ikasleentzat. Importantea da
unibertsitateko irakasle eta ikertzaileentzat euren ikerketetarako. Batzuk ikasteko, beste batzuk ikertzen jarraitzeko. Eta importantea da ere ikusteko euskaraz ze volumen daukagun ikustea aurrera begirako politika zientifikoak ere diseinatzeko. Ez da horretarako erabiltzen, edo orain arte ez da erabili, baina importantea ere izan da alde horretatik. Ikusteko hutsuneak, ikusteko lorpenak, eta bar. UEUko zuzendaria izatea etzen nire ametsa. UEUko zuzendaria izatea da, bizitzak eta bizitzaren joanak eramaten zaituen tren geltoki batera. Kontua da, testuingurua, kasu honetan testuingurua oso importantea da ulertzea. Lore Riondo zena zuzendaria, zeramatzan jadanik 6 urte zuzendari moduan, eta bera bilatzen ari zen erreleboa. Normalean UEUko zuzendariak 4 urte ematen dute zuzendari moduan, bera ja 2 urte gaindituta zeramatzan, eta beretzat importantea zen ja UEUko zuzendaritza guztea, eta UEUrentzat ere etapa berri bat hastea, ez? Eta une horretan, egia da UEUko zuzendaria izatea, bada borondatezko lan bat, eta unibertsitarioak eta edozein persona profesionalek lana dauka topera eta gehiago. Eta, klaro, oso zaila da pertsona bat topatzea prest dagoena borondatezko lan hori hartzeko 4 urterako. Orduan, heldu zen momentu bat, Lorek proposatu egin zidana, eta orduan proiektu arduraduna nintzen, eta azkenean onartu egin nuen, bai? Utzi nuen proiektu arduraduna izateari, eta batzar nagusira aurkezten naiz UEUko zuzendari izateko, eta batzar nagusiak noski onartu egiten du. Eta nik hasieran 2 urterako hartu nuen ardura, izan ere borondatezko lan bada, esan dudan bezala, eta nire lanpostua utzi egin nuen. Eta nengoen lanpostu barik, eta nik aurreikusten nuen 2 urte eman nitzakela, baina gehiago ez. Gerora lortu nuen EHUn sartzea, eta hor ja ibilbide bat luzatu ahal izan nuen UEUko zuzendari izatea 4 urtez. Eta izan zen esperientzia bat oso, hitz asko beharko nituzke, eta ez dira kontrajarriak. Oso aberasgarria izan zen bezala izan zen oso gogorra. Eta, geratuko naiz 2 hitz horiekin, aberasgarria eta gogorra. Izan ziren 4 urte ikasteko gauza pila bat, gauza onak eta gauza ez hain onak, hau da, inkluso norberaren mugei buruz, jabetzeko norberak muga batzu dituela, eta UEUko zuzendari izatea, batzuetan saiatzen ginen, baina, batzuetan holan egiten genuen, ez? Baina izan zen urte gogorrak izan ziren bereziki izenduna kendu egin zutelako. Kendu egin zigutelako momentu horretan PSOE zegoen Eusko Jaurlaritzan eta UEUri kendu zion izenduna. Eta, klaro, UEUko zuzendaritza hartzean, normalean unibertsitarioak gara, ez daukagu esperientziarik kudeaketan, eta bat-batean ni aurkitu nintzen, ni personalki aurkitu nintzen, ari nintzela sinatzen lantaldearentzako prekarietatea ere bat, prekarietatea hori sinatzen, ez? Eta horrelako esperientziak oso gogorrak dira. Eta ez duzun egoera bat izan zen aurreikusi gabekoa, eta ez nuena pentsatzen UEUko zuzendari moduan egoera horretan egongo nintzela. Egia da, aberasgarria izan zela, egoera horretatik atera ginen taldelanari esker. Horretatik ez ginen, Karmelek ez zuen ezer berezirik egin, bakarrik sinatu zuen ere bat.
baina egoera horretatik atera ginen taldeari esker, eta bereziki lantaldeari esker. Egin zuela esfortzu berezi bat, UEUk aurrera jarraitu zezan, inon apenas nabaritu zedin UEUren baitan bizi zen egoera ekonomiko latza, eraman algintuena hiltzera, amaitzera eta potio egitera. Eta hor lantaldeak lan handia egin zuen, hor bolkatu ziren bazkideak, lantaldeak lan handia egin zuen, eta UEUko zuzendari, ni bajan nengoen, UEUko zuzendari hoiak ere inplikatu ziren, bazkideak, eta alde horretatik izan zen, esperientzia bat oso aberasgarria ikustea, arazoetatik urteten garela talde lanaren bitartez, eta ez individuo eta lider marabillosoak eukita taldearen garrantzia, ez? UEU zerbait izan baldin bada, izan da topagunea Euskaldun unibertsitariena daudenak eta zeudenak hainbat unibertsitateetan sakabanatuta. Eta topagune izate hori Euskaldunentzat iruditzen zait oso importantea izan dela. Bere ekarpena izan da Euskararen inguruan bildu gaitezen aurrera egin dezan Euskarak unibertsitatean, ez? Lehiarik gabe. Unibertsitatean oso ohikoa da lehiak eta honelako gauzak, eta UEUn hori ez dago, ez? Eta hori oso importantea da horrelako espazio franko bat sortzea, Euskararen alde lan egiteko unibertsitate esparruan. Nik uste dut UEUk gero eta gehiago duena, ari da lidergo handi bat hartzen, Euskarak unibertsitate esparruan egin behar duen ibilbidearen inguruan eta proiektu berritzailea proposatuz eta bar, hor lidergo bat hartzen ari dela. Eta iruditzen zait, aurrera begira lidergotasun hori edo bere paper hori areagotu egingo dela. Izan ere, unibertsitate bakoitza, Euskal Herrian ditugu unibertsitate bakoitza, elkarrekin lehia handia dituzte. Eta Euskararentzako eta Euskarari begira proiektu importanteak egiteko gai den edo proposatzeko gai den erakundea UEU da. Espaitu konkurrentzia hori bizi unibertsitateen artekoa. Eta gainditzeko aukera bat ematen duelako, ez? Eta UEUren onlineko proiektu hori, euskarazko onlineko unibertsitate bat sortzea, hor adibide bat dago, ez? UEUk hartu du proposamen bat eraman nahi izan du aurrera, eta horretan saiatu da hutsune bat betetzen Euskararentzat, onlineko irakaskuntza eta euskaraz izan zedin, unibertsitate bakoitza bere lekutik ez dena gai egiteko, ez? Eta alde horretatik UEU lider, paper rol hori hartu behar du, ez? Proposamen eta proiektu interesgarriak Euskararentzat unibertsitate esparruan garatzeko. Nik uste dut UEU dela garatzeko leku bat, ez? Eta uste dut nekez uler daitekela Karmele bat UEU gabe. Karmelek du ama, aita, familia, umeak eta bar, ez? Eta horiek importanteak izan dira ni neu egiteko eta izateko, baina UEU ere bai. Hau da, benetan UEUk Euskararen alde egiten du, da oso proiektu importantea, baina ni maila personalean UEUn ikasi dut hainbat gauza eta izaten, erakutsi didaten izaten eta nire burua topatzen ere leku bat izan da UEU, ez? Orduan, ez da inbeste Euskararentzat ze importantea izan den, baizik eta niretzat UEU ze importantea izan den nire bizitzan
nire bizitzan, bai.